gerrak eten zuen euskal bidea berreskuratzeko lan ikaragarria egin zuen. Askotan, arrisku handiko egoerak kudeatuz. Neska mutikoen, helduen eta andereñoen andereño izan zen. Ikastolaren berpizkundearen eragile eta arduradun nagusia. Elbirarengan pentsatzean argi hauek bezala pizten zaizkit oroitzapenak. Elbira izan baizen gure hezkuntza sisteman oraina argitzen duena. Elbira irakaskintzan egin zuen lana gerra aurretik eta iparraldera igesi joan eta irakasle izanez jarraitu zuen. Elbira Zipitria emakume abertzalea zen, oso ekintzailea zen, oso bokazio handiko irakaslea zen, eta etengabe jarduntzan ikasten eta gauza berriak somatzen eta antzematen, ezta? Europa mailan korrente pedagogikoak oso aurrerakoiak ziren. Eta berak ondo aztertu zituen, pertsonoiek egin zituzten lanak. Nik askotan berai entzun nion, berak ez zuela gauza berririk asmatu. Baizik eta onak hartu, euskeratu, euskal nortasuna eman, eta gero berak bere ikasleekin abian jartzen zitula ikasitako horiek. Elbirarentzat garrantzia handikoa izan zala, uste dugu aizpa monja zuen Elbirak. Eta bizitza gehiena itxuraz aizpa honek Marsellan egin zuen. Aizpa monja honek eskuratzen zizkion Elbirari garaiko pedagogo jakintsu eta handi eta berritzaileaien liburuak. Garai gogorra ziren, frankismoaren garai gogorrenetakoak. Baina berak Donostira etorri eta bere egitekoa, garbi zeukan, Eta bera hasi zan, beste aldean, erbestean ikasi zituen korrente pedagogikoiek indarrean jartzen. Eta noski berehala zabaldu zan berria, Elbira lanean hasi zala aurrekin, eta orduan noski mundu guztiak beregana jo nahi zuen. Elbiraren helburua zeintzan, nola fokalizatuta zegoen helburu hori, ikastolarekin erabat lotuta, ikastola berriak sortu, horretarako andereñoak prestatu behar ziren, eta andereño izango ziren neskak, bere etxean hartzen hasi izan urtebeteko praktikak egin, eta gero apurka ikastola berriak ireki ahal izateko. Beaz, ia sare hori zabaldu zedin Elbiraren lana nahita nahiezkoa izan zen. Praktikak egitera junitzanean, nik beste mundu bat ikusi nun, eta esan nion, Elbira, jarraitu nahi dut bukatu arte, eta jarraitu nahi dut praktikak egin arte, dena, eta ikastola ireki arte. Ni konpromiso hori hartu nun berarekin. 60ko hamarkada oso hamarkada esanguratsua izan zen. Zergatik? Frankismoa urtetan aurrera zijoan, eta bestetik gure artean ere gerra garai arek sortutako arazoetatik gelditutako txingarrak berriro pizten hasi ziren eta hainbat ekimen aurrera eramateko adorea, gogoa, konpromisoa eta borroka ere gertatu ziren.